Raul Barreras naiz, karrantzatarra eta zenegilea, eta geuretik sortuak egitasmoari esker Arnasa film laburra garatuko dut. Hernanik 20.000 biztanle inguru ditu. Hernani kokatuta dago Donosti eta Nafarroan tartean, eta denon ezaugarri edo ezagutzeko modua uste, sagar eta sagardoaren lurraldean gaudela esatea, segurazko esanguratsua da, ezta? Nire intentzioak dira film hau gai asko jorratzea, gure adinekoak nola zaintzen ditugun. Eta beste aldetik LGTBQ kolektiboan agertzen diren arazo batzuekin lotuta dago. Ikusten dugu Hernanin eta gazte jendeak baita ere sormenaren inguruan antolatzen eta ari diala, eta sortzaile asko ditugula herrian eta bailaran, sormen gune bat sortu nahi dugu, eta hortarako justu oraintxe egin dugu lanketa bat, diseinatu dugu zer nahi dugun eta zeintzu dian beharrak herria eta udaletxearen artean, eta laster hasiko gea proiektua egiten.